Datorren martxoaren 28an ostegun honetan arratzaldeko bostetan Gernika Lumoko Maria Agirre aretoan maiatzean hastekoa den BBK Bootcamp deialdia aurkeztuko da. Deialdia eta ekimen honek Gernika Lumoko udalaren laguntzarekin kontatzen du eta adituen hitzetan Bootcamp ekimenarekin estatu batuetan adibidez 175%-ean gehitu da laneratzea. Garatzaile informatikoa izateko ikastaroan oinarritzen da ekimena. Hiru hilabeteko ikastaroa 8 ordu egunero 20-25 ikaslek hartu dezakete parte, 3.000 eurokoa da kostua eta BBK beken bidez 1.500 eurotan geratu daiteke, baliabiderik gabeko pertsonei 100%-ean ere ordaintzea ere posible da. Adin guztiei dago zabalik, baina batez ere gaztei dago zuzendua. 2017an Euskal Autonomia Erkidegoan 300 informatika programatzaile behar zirela ikusten zela diote adituek. Makinak programatzeko .net hizkuntza eta mugikor aplikazioak hartuko dira kontutan.